Egunon, Mikel Iriondonaz, biologoa eta antropologiako irakaslea, eta hemen ditudan kraneotxo hauekin giza evoluzioaren inguruan pizkatxo bat laburtxu hitz egingo dizuet. Hemen baitugu zenbait kranio, eta horien artean lehena aurkeztuko dizuet, hause da txinpantze bat, gure aiderik hurbilena, beraiek eta gu, gongo inateke ikusten duzuen bezala, nahiko desberdinak gara, eta gure bi leinuak orain dela gutxi gora bera 7 milioi urte banatu egin ginela. Bide horretan, bai gu, bai beraiek, evoluzionatu egin dugu, desberdintzatu egin gara, haide komun horretatik, orain dela 7 milioi urteko haide horretatik, eta bide horretan oski desberdintzapen horietan zenbait gauza aldatu egin dira. Zeintzu dira desberdintasunik garrantzitsuenak? Adibidez, biak konparatzen baditugu, desberdintasunik garrantzitsuena zerebroaren tamaina da, ikusten duzuen bezala, txinpantzeek zerebro txikitsua dute, guk zerebro handia. Baina ez da hori bakarrik aurkitzen dugun desberdintasuna, badugu ere, adibidez, hortzetan beste desberdintasun bat, ikusten duzuen bezala, hemen txinpantzeek letagin itzelak dituzte, oso letagin handiak, guk aldiz letagin txikitsuak ditugu, eta beste hortzetan antzeko parezido gara. Horretaz apartere, agian komentatu dezakegu zelan txinpantzeek zulo zipitala, hemen ikusten duzuen bezala, zulotxo hau, hauen orientazioa, ia zeharkakoa da, aldiz gure kasuan zulo hori beruntz orientatuta dago, beruntz orientatuta dago. Zergatik bizkarrezurra, hemen sartu egiten delako, gu bipedoak gara, eta hortaz bizkarrezurra perpendikularra da lurrarekiko. Aldiz, txinpantzeetan zulo zipital hori ikusterakoan, ikusten da zelan bere bizkarrezurra horizontala den lurrarekiko. Aldaketa hauek, azken 7 milioi urte hauetan zehar eman dira, eta bidean aurkitu izan ditugu, dagoeneko beste zenbait espezie existitu egin direnak, eta zeinetan aztertu dezakegun zelan joan diren ematen aldaketa horiek. Adibidez, hemen dugu, kasu hau, Australopithecus bat. Australopithecus hau orain dela 3-4 milioi urtetakoa da, hau da, banatu arbaso komunetik, txinpantzea eta gu arbaso komunetik banatu egin ginela, 3-4 milioi urtetara. Eta zer ikusten dugu Australopithecus honetan? Alde batetik ikusten duguna da, zelan bere burmuina, bere zerebroa oraindik txikitsua dela. Gutxi gora bera, jarriko dut hemen alboan beste txinpantze hau, zerebroak oraindik txikitsuak dira, ez da handitu, hortzak aldiz ikusten baditugu, ikusten dugula dagoeneko hortzak nahiko aldatu egin direla. Dagoeneko ez ditugu letagin handi hauek, txinpantzetan ikusten ditugunak bezalakoak, baizik eta letagin txikitsuagoak ditugu. Horretaz apartere, aztertu dezakegu zelan beraien zulo zipitala, dagoeneko perpendikularra dela lurrarekiko, da beruntz orientatuta dagoeneko Australopithecusak bipedoak ziren. Hortaz, bai hortzeri aldatu egin dela, bai bipedoak gara, 3-4 milioi urte, eta hori ere ikus daiteke, dakarriko ditutona ere, gure pelbis bat, guituko ditut pizkatxo bat, pelbis honetan, hau gure pelbis bat da, ikusten duzuen bezala, gure pelbisak zabalak dira, altuera gutxikoak, laburrak, eta konparatzeko hurbilduko dizuet txinpantze baten pelbisa. Pelbisa kasu honetan pale iliakoa, bakarrik zatitxo bat, eta ikusten duzuen bezala, hauenak, txinpantzeenak luzeagoak dira, luzeagoak eta estuagoak. Zergatik, txinpantzeak ez dira bipedoak, lau hanketan ibiltzen dira, eta aldiz gu bipedoak garenez, pelbis honek mantendu behar du gure pisu guztia, hau da, koilar handi bat izango balitz bezala.
Zer da ikusten duguna Australopithekusean? Ba, hemen dugu ere Australopithecus baten pelbisa. Eta ikusten dugu zelan, naiz eta txikitsua den, gurea baino txikiagoa, zeren animalia txikiagoa zan, bale? Laburra da ere eta zabala, hau da, bipedo batena. Dagoeneko hortaz, Australopithecusetan bipedia genuen, baita hortzeri aldatuta genuen, eta ondoren eukiko ditugu ja lehen homoak. Hemen dugun hau, naiz eta aurrekoaren antza daukan, bale? Homo habilis da, bale? Orain dela 2 milioi urtetakoa, honetan volumen kraneala pizkat handitu da, dagoeneko bide horretan doa, ikusten duzuen bezala zerebroaren handitzea azken pausua izan zen, bale? Hortzak ere txikitsuak ditu, gureak bezalakoak, eta hemendik aurrera beste zenbait espezie egon ziran, poliki zerebro handituz joan zen, gure espeziera heldu arte. Eta gure espeziean dagoeneko, eukiko dugu ja gure zerebro handi hau, gure hortzak, bale? Gure hortzak dagoeneko letagin txikiekin, eta izan dugun bezala ja aurretik Australopithecusetatik, gure zulo occipitala eta bizkarrezurraren kokapena perpendikularra lurrarekiko. Ba, hori izan da guztia. Beste fosil batzuk daude, baina agian beste egunen batean.